Datorren ostegunean otsailaren 7an hasita eskatu ahal izango da mugi txartel berria. Euskarri bakarra Gipuzkoako garraio publiko guztientzat Renfe izan ezik. Txartel berri honek bateratu egingo du tarifa sistema, eremu ezberdinetan berdina ordainduko da. Garraio publikoa erabiltzea sarituko da eta beraz, deskontu izango du lehen bidaiatik hasita. 145koa. Garraio publikoa gehien erabiltzen duenak izango da hobari gehien jasoko dituena, bai? Eta horre deskontu politika bateratu bat finkatu genuen. 156koa izango da berapena 21. bidaitik aurrera, eta 180koa 51 bidaia edo gehiago egin ezkero. Autobus edo trenetako bidaiak batuz joango dira. Gaur egun lurraldebus txartela dutenek ez dute aldatu beharrik izango, ez bada onura bereziak dituzten taldeko kideek. Hau da, 75 urtetik gorakoek, 18 eta 25 bitartekoek, ezintasunen bat dutenek edo txartel sozialeko erabiltzaileek. Hoiei, errenta begiratuko zaie eta 16.000 euroko irabazia badute urtean, txartel arrunta izatera pasatuko dira. Gazteen kasuan eurek dituzten diru sarrerak begiratuko dira. Aldaketak izango dituzten guztiak jasoko dute datorren astetik aurrera eskutitz pertsonalizatua, diru sarrerak begiratzeko baimena eskatuz. Taldeentzat ere txartel berezi egongo da pertsonalizatu gabea.